Eta gurekin Oronozko alkatea, aurten nola heldu dire bestak? Horten ongi, eguraldi aldetik denbora hona ematen du, gainera bai zikiro eta bai zopeta, kristo jende pile elkartu gara, eta gazte unian ere, gaina kriston ambientea dago, lantalde polite dugu, herritarrek ere laguntzen dute, orduen egirra urtero bezala, baina eguraldi ikusite bereziki aurten, bestak itxura arras polite dute. Erki, eta herritarrei zerbait luzatu nahi duzu? Bai, parte hartzea, iten diren gauzetan, parte hartzea bai dantzaldietan, bai pala finaletako ikustera gateko, bai gaztegunean, gero gaztegunean iten den ondoko mozorro lehiaketan, eta gero afariek eta itentuko ere bai hemen, eta luzetzia gehien bat, plazara gertzia eta bisitasun ematea karrikei. Erki, eta kanpotik torriko diren hoiei edo, hola amezun bet? Gozatzea eta Oronozko herritarrek egiten dugun bezala, errespetuz, disfrutetzea hemengo bestetaz. Erki da, ongi ganda itzile bestak. Mi esker. Bueno, egunon, aurte tokatu zeko guri botatzea txupinazoa, eta urtero bezala haietu dire bestak, eta urtero bezala eskertu gaztiei iten den lana bestak antolatzen, bai herritarrei impliketzeatik gauz desberdinetan, eta, batu lau egun polit, gainera denbora honakin, espero dugu denek gozatzea, egitaraua ederra da, orai gigantiak edo uste direla, eta bihar ere pala finalakin eta dantzariekin, gaina dantzariek aurten ja dire profesionalak. Eta pilota partidak ere, Nafarroko torneo importantenetako bat izango da seguraskire. Eta, zikirua eta zopak zer erran. Jendia ezin sartu, aurten kriston jende pile, hasi que guraldi laguntzen dako, jendiak ere laguntzen du, egitarauak ere laguntzen du, hasi que disfrutetu, mila esker, eta gora Oronozko bestak.
Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elecberri. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.